Badago Gipuzkoako hegoaldean mugaren mugan dagoen lurralde bat. Arlabandiko txaurtera. Udanatik Arabako lautadara. Altzania, Aizkorri, Aloña, Artia, Urkila, Elgea, Zaraia. Toponimia hori guztia hitz baten laburbildu daiteke. Aizkorri. Urtero bezala garaian etorri da elurra. Sasoian. Elurraren etorrerak markatzen du naturan urte baten amaiera eta datorrenaren hasiera. Naturak 3 hilabeteko atsedenaldi berritzailea hartzen du. Paraje hauetako bizidunek, animalia zein landare, estrategia asko dituzte garai latz honi aurre egiteko. Animalia batzuk adibidez, hibernatu egiten dute. Beste batzuk ordea, ahal duten moduan pasatzen duten negu gorria. Landareak antzerako portaera erakusten dute. Batzuk, hosto erorkorreko zuhaitzek, pagoak eta haritzak barne, hosto guztiak eranzten dituzte energia aurrezteko. Eta beste batzuk, arteak eta batez ere atzerritik ekarritako koniferoak hostoak mantentzen dituzte. Mila 500 metrotik gorako 6 mendi daude Aizkorri Aratz Parke Naturalaren barruan. Aizkorri bera, Aitzabal, Aketegi, Aitxuri, Eusko Autonomia Erkidegoko mendirik garaiena dena 1551 metrorekin, Iraule eta Arbelaitz. Altuera hauetan negua gordin azaltzen da. Zero azpiko temperaturak ia egunero izaten dira. Elurrak, izotzak eta etengabeko haizeak astintzen dituzte paraje hauek. Garailatzak dira dudabarik, latzak bezain politak eta lasaiak. Urtaro hau da lasaiena mendiotan. Baso trinkoak daude kareharrizko tontor hauen azpian. Pagadiak batez ere, naiz eta amets batzuk ere egon, baina horiek gehienetan pagoaren azpitik bizi dira, hegoaldera begira. Pagoa da Aizkorriko egoera klimatikoari hobeto moldatzen zaion zuhaitza. Hotza eta hezetasuna ezinbestekoa ditu pagatxak baso bihurtzeko. Fagus silvatica izenarekin ezagutzen zuten erromatarrek baso zabalak osatzen zituelako garaiotan. Neguan, behe-lainoa dagoenean, pagadiok magiko bihurtzen dira.
misterioz betetako argazkiak konposatzen dituzte. Ulergarriak eta sinisgarriak egiten zaizkigu orduan, gure arbasoen sinismen eta mitologia guztiak. Milaka urte igaro dira, gure arbasoek lur hauek bereak sentitu zituztenetik. Aztarna ugari utzi dizkigute horren lekuko, arrespilak, trikuharriak edo dolmenak, kobazuloetako aztarnak. Parajeotan dauden kobazuloak aukeratzen zituzten kanpoko giro gordinari aurre egiteko. Baina kobazuloetako epeltasunak ere arriskuak zituen, izan ere, animalia askok ere berdin egiten baitzuten. Horren adibidea da, Oñatiko lurretan dagoen Aizkirri kobazuloan aurkitutako hartzaren ezurdura. Araba eta Gipuzkoako lurrak mugatuz, nortasun handiko mendia dago. Aratz, 1253 metrorekin. Aizkorriko gertutasunak bigarren maila baten uzten du askotan. Hala ere, Arabako Lautadaren behatokia aparta da, baita Aizkorri mendikatearena ere. Altzaniako mendietako tontorri garaiena da, eta Arabako mendietatik laugarren altueran, Gorbeia, Larrasa eta Palomaresen atzetik. Baso zabalek inguratzen dute Aratz, Pagadiak iparrean eta Ametzak hegoaldean. San Adriango pasabidea eta galtzada daude bere magaletan. Xarma handiko txoko asko daude inguruotan, adibidez, Askosaroi izenez ezagutzen den paraje hau. Edo Mirutegiko gazteluaren aztarnak. Edo Zirauntzako Urjauzia, Iturrizaran izenarekin ere ezaguna. Aratzetik mendebaldera, badaude bi bailara estu ezain politak. Alabita eta Degurisa. Andarto, Aranguren, Arlutz, Askorri, Mugarri Luze eta Aumuategi gaina mendiek inguratzen dituzte bailarok. Artzain munduaren atxa dari elur hauei. Artzain txabolak non nahi agertzen dira inguruotan, baita lekurik ezkutuenetan ere. Neguan ostera, utzik egoten dira, udaberriko sasoi hobearen zain. Egunak luzatzen doa zeneinean, neguaren indarra moteltzen doa, eta pixkanaka, udaberriak bere leku aldarrikatzen du.